Bueno, da Euskaraldian ekimen honekin nire kasuan zer espero duten, Euskarari emote azkenean garrantzi gehiago eta azkenean Euskararen zabalkundea, azkenean hor apurtzu Euskara zabaldu eta hor egotea, eta gut denon eskutan dagoen altxorra da gure hizkuntza, euskerea, eta hori saiatu behar dugu, eta Euskaraldiko ekimenekin eta beste zenbait ekimen dagozena baita ere, hor bakotzak aldagoen neurrien eta beti maitasunakin. Nire ustez proiektu superpolita bat da, azkenean ohituta gaude Euskaldunen artean euskaraz hastea eta gero bapatean erderara botatzera, eta ni uste dut lana eta esfortzuarekin lortuko direla gauzak, jendea apuntatuko dela eta lortuko dugula Euskaldunok euskaraz hitz egitera, eta gutxi dakitenak pixka bat belarria hor prese eukitzea euskaraz entzuteko bebai. Gustatuko litzaidake euskaraldiak lortzea harmonia bat, bai euskaraz hitz egiten dugunon eta euskaraz ulertu bakarrik egiten dutenen artekoa. Elkarbizitza bat, frikziorik eza, eta guzti honek eragin dezala ulertu bakarrik egiten duten horiek euskarara hurbiltzea modu positibo batean, presiorik gabe, bakoitzak alduen neurrian, baina euskarari ematen benetan hizkuntza batek dauken balioa dela komunikatzea eta gauden herri honetan komunikatzeko modu naturalena dela uste dudalako. Gero eta jente gehiago era normalean euskaraz bizitzea, hizlari gehiago lortzea eta jende gehiago gure sortzaileei laguntzen. Espero dudana da jendeak gerozta gehiago euskaraz hitz egitea eta beldurrik gabe erderaz edo frantsesez ibiltzen diren lekuetan euskaraz gauzak galdera pausatzea, zein jende asko badaki euskaraz eta beldurrik ez izatea eta gerozta gehiago euskaraz hitz egitea.